Kaixoenei, gaurko bideoan, aldi berean, OBS bidez, hainbat plataformatan nola zuzenekoak egin erakutsiko dizuet. Bale, hortarako tresna bat beharko dugu. Obviamente, hau egiteko egintzaten mangoet OBS instalatuta dukazuela, eta OBS-ren barruan multiple RTMP outputs era joan berrea, bale? Plugin bada. Eta, bueno, go to downloadera joango beha hemen. Eta hemen daude, pues, bertsio ezberdinak, bale? Nik erakutsiko dizuet Windowsekin nola egiten den, besteak ulertukoet, ba, zuek dakizuela nik baino beto, bale? Orduan, hau deskargatukoet, instalera deskargan ezaken, baino hau asko simpleagoa iruditzen zaite, gira esan? Bale. Eta behin deskargatuta dagoela, bi karpeta bekaterako ja, bale? Orduan, erauzin behar ditugu. Eta orain, hemen agertuko zaizkigu bi karpeta hauek, bale? Eta kopiatu behar ditugu OBS daukagun lekuan. Nik bi OBS ezberdin dauzkat, bat erabiltzen detelako grabatzeko eta zuzenekoak egiteko eta beste erabiltzen detelako tutorialak egiteko, basikamente. Orduan, hau kopiatukoet, zue kopiatu errez dezuen lekuan, bale? Ba, precisamente tutorial egiteko OBS-an kopiatukoet. Orduan, hemen nago tutorialen OBS-an, eta kopiatu ditut, ja. Orain, suposatzen dut, itxin beharko nukela OBS-a eta berriz ireki hori probatukoet, ez dakit seguro, baina hori probatukoet, berez? Hor. Hemen ez agertzen, berez hor agertu beharko litzateke, usteet, así que, bueno, itxikoet eta berriz sartuko naiz. Vale. Eta hemen ikusten dezue, azken lekuan dagola multiple output. Orduan, a ber, lehengo, gauza garrantzitsua, agian ez dakizuela, ezarpenetan hemen transmisioa dago, bale? Eta transmisioan jarriko dugu nahi dugun tresna. Orduan, hemen eukiko dugu ja bat izango dela guk gehien erabiliko duguna. Onkast edo Peertube sartu daiteke, Twitch, YouTube, Facebook, en fin, plataforma pila bat. Vale. Orduan, hori izango da lehengo gauza. Hori esplikatzen dut, porque igual batzuk ez dakizue. Eta panel moldagarritara goaz, multiple output eta add new target. Vale? Hemen jarriko genuke, pues ni zer dakit. Faltxua, vale? Baina, bueno, bueno, ez, jarriko dut. Vale? Eta RTMP. Zerbitzua. Bale, hemen, kopiatuko nuke goikoa, bale? Libre RTMP URL. Kopiatuko nuke, eta pegatuko nuke. Eta transmisio giltza da hau, bale? Rodan, hau kopiatuko nuke, eta pegatuko nuke. Hemen, esaten digu, pues, ze encoder nahi dugu? Ba, jarrizak egu OBS-etik hartzeko. Ze estena nahi dugu? Jarrizak egu dena OBS-etik hartzeko, bale? Eta horrela, nik uste? Bueno, igual, hau incluso hartu diteke. Vale. Ta hau jarri dezakegu hemen. Vale? Orduan. Agian. Hasiko banu, zuzeneko bat orain,
hasiko litzateke hemen ere zuzenekoa, porque jarriet sinkronizatzeko bestela, egin beharko genukena da, a ber, bestela egin beharko genukena da, start dieman, bale? Hori ezakit modifikatzeko modurik egongo dan. Ezakit egia zen. Bueno, ezakit hori modifikatu daiteke. Ah, bai. Oso ondo. Oso ondo. Bai, hemen modifikatu daiteke. Orduan, jarri ezaket, pues, hau ez, bale? Eta orduan, azten nahi zuzenekoan, eta nahi etenean, ematen diot starti. Eta azten da, pirtura bialtzen, pues, nizarak, igual, agur bat egin nahi dut, edo ez nahi egin, ez dakit ez, dana, la, dana dalakoa. Eta orduan, horrela, bializakezu hainbat lekutara aldi berean eta bakarretik. Gauza, bastante garrantzitsu bat honekin, da kontuan izatea, bi lekutara bialiko badegu, bi lekutara bialtzeko potentzia beharko dugula. Orduan agian jetxi behar diogu kalitatea, edo ba, egin behar ditu modifikazio ezberdinak, izateko jasangarria, izateko zerbait gure ordenagailuak, gure konexioak kudeatu dezakena, porque bestela txungo ibiliko gea. Eta, ba, segun ze gauza egan iten, ba, igual lagunekin tontoaren egiten ez du importa, baina igual balin bagaude egiten ekitaldi bat, pues bastante klabea izan daiteke, bale? Orduan hori kontuan euki. Hori esaten nengo lago, oratu naiz, irteeran, bale? Irteeran hemen daukazue zehaztea, ba, pixka bat, ze ezaugarri izango ditun. Orduan igual, konstiente izan honetaz, bale? Orduan, 2500 KBPS bilekutera bidaltzen pentsatzen dut 5000 KBPS diala. Bale? Orduan, ez nago guztiz seguru honetaz, porque ez da zerbait egin dutena. Hau da teoria. Ez dut egin hau, orduan ez nago seguru, así que komentariotan, oker ban nago komentariotan utzin meze, porque ez dakit. Baino, logikoa irutzen zait, orduan kontu zibili horrekin, bale? Eta hori da guztia. Esperotonik laguntzea zuzenekoak egiten, eta kontuan izan, tresna honekin, pirtubera eta onkastera egin dezakezuela liberean, onkastera eta Twitchera, pirtubera eta YouTubera, en fin, zuek nahi ez duen kombinazioa. Eta, ba, interesgarri irutu zait, atzo justo, gutxi gora bera komentatu zen, baino baten batek etzekin narra izan zen tresna, edo nola egin ziteken, eta ordan zan dut. Bueno, pues tutoria lehengoet eta esplikatukoet. Esan duten bezala, ez dut inoiz probatu, ez naiz inoiz saiatu hori egiten, baina teoria horrela egiten da, eta, bueno, ikusi ez duen oso prozesu simplea dela, eta gero ia izango litzateke, pues, ajustatzea datuak, pues, alik eta beren ikusteko, ez mozteko, eta, bueno, guzti hori. Baina hori, ba, probatzen egiten da. Espero lagungarri iruditu izana, gustatu bazaizue eta bar, pues zabaldu jendeari baliagarri izan altzaiona, eta utzi iruzkinak eta bar, eta hurrengo arte.